Murru bikoitza pairatzen dute emakume palestinarrek, porlanezkoa eta arau sozialek eraikitakoa. Egoera hori ederto islatzen da kisat palestinako emakumeen ipuñak liburuan. Amasei Andre palestinarrek idatzitako historioak biltzen dira bertan. Kisat palestinako emakumeen ipuñak liburuarekin gatoz gaurkoan, hau da gure gaurko proposamena. Bertan, Joe Glanville kasetari ingelesak amasei emakume palestinarren historioak bildu zituen eta erroa argitalitzaren eskutik, Xavier Monasteriok, euskarara ekarri ditu. Ongi etorri arte kalera, Xavier. Mila esker. Bueno, bertan, herri kultura txiki eta gutxietziak ezagutzeko aukera izango dugu eta, hain zuzen, palestinako emakumeen begiradatik. Ezagutuko dugu Palestina. Bai, hain zuzen ere, hau kokatuta dago, liburu hau kokatuta dago, herrien mintzoa deritzen bilduma batean. Bilduma hori, orain dela, bi urte abiarazi genuen, erroa argitaletxetik. Eta bere helburua ez da besterik, herri ahaztu, baztertu, zapaldu horien berri ematea baino, beren literatura ale baten bidez. Izan ere, bueno, pensamentu batetik abiatu zen bilduma, ez da. Guk ere euskaldun nahi genuke gure herriaz iritzi ona egon dadila atzerri horretan eta badakigu sarri askotan eta denok gogoan ditugun arrazoiak direla merillo ez dela horrela izan. Orduan aldi berean eta era berean pentsatzen dugu guk ere beti ere albistegi beltzetan albiste beltzetan agertzen diren herri hoietaz ezer gutxi dakigula eta askoz az gehiago jakin bertu genukela eta horretarako moduak ipini behar direla. Horregatik herrien mintzoa, beren zeretik, beren baitarik, beren literaturatik ezagutzeko alegin txiki bat da hau. Saharako liburu batekin hasi ginen, 2015ean, hori izan zen beduino bat Karibe aldean, Alizalen izenburena, eta berau, iazko abendurako atera genuen. Eta izan ere, palestinarra eta emakumea izatea, hori zer den ikusiko dugu liburu honetan, 16 emakume horien begiradatik, amazei emakume ezberdin, nortzuk izan dira emakume hauek? Denetariko emakumeak alde batetik Palestinan bertan jaioak, baina erbestean jaiorikoak ere badira. Nolabait goitik bera lau aldetatik palestinarrak direnak, baina gurasoetako baten aldetik bakarrik palestinarrak direnak ere badia. Barruan Zizjordanian edo Gazan bizi direnak. Baina atzerrian bizi denik ere badago. Bizirik daudenak gehienak, baina bi hildako ezagun, ez ezagun, hau da aldaera asko eta aniztasun handia dago liburuan aukeraketaren aldetik. Eta hori izan zen, gure iritzian, Joe Granville ingeles kasetariak egin zuen lan bikaina. Baina guztie dute dituzte gauza bi emankomunean, emakumeak direla eta palestinarrak direla, eta izan ere, emakume palestinarrek okupazio bikoitza jasaten dutela. Esaten dute liburuan, batetik, Israel eta Palestinaren arteko gatazka dago, eta bestetik, euren komunitateak berak eragiten dien zapalkuntza edo, ez? Kode etikoak edo... Dudarik gabe, eta hori oso ongi azpimarratzen du adibidez, eskatu diogun itzaurrean Ane Irazabal kasetariak ederki azaltzen du eta ederki garatzen du tema hori. Izan ere, Palestinan emakumea izateak hori zedakar berekin, ezta? Alde batetik, okupazio bikoitz baten jasale nahi gabekoa suertatzea. Alde batetik, Zuberria okupatua dagolako, aspaldiko urteetan, eta noiz arte ez dakitela, eta gero taukerrago daudela, gainea, sekulako harresiak, azkenengo albisteak dira, Israelgo kolonoak legeztatuta ez dauden lurraldetan ere, lur zailetan ere ari direla okupazioak egiten, eta behin egindakoan, hau da, ostikoka botota gero bertako lur jabeak, gero Israelgo gobernuak zer eta baimen ofiziala ematen di, ez da? Hori da handi datorren azken albistea. Hortan, okupazio horren jasale dira, neurri batean, baina bestetik emakumeak dira. Eta toki gaitz zail batean bizi dira, bestalde, hori esan behar da. Non eta gizonak erabateko lentasuna eta erabateko nagusitasuna daukan emakumearen gainetik. Beraz, emakume gisa, palestinar gisa, zapalduak bizi dira emakume horiek. Eta nola baita hemen, 16 emakumeok, horren aurkako ahots bat, ahots partekatu bat edo altxatu nahi izan dute.
eta esan duzu moduan, ean Eirazabal kazetariak idatzi du itzaurrea. Eta berak, deigarria egiten zitzaidan, berak esaten duen gauza bat, dela zelan ume, bueno, neskato palestinarrek, ba, behar baino lehenago ikasten dutela aeb hitza, bonzakit ondo esan badut, baina lotza esan nahi du itzorrek, batetik, israeldarrek, palestinar esategatik egiten dien lotza edo, eta bestetik, euren herriak edo, euren komunitate patriarkalak edo, emakume esategatik. Bai, nerabeak, emakumezko nerabe ugari azaltzen dira ipuin hauetan, eta Anaira Zabalek hortxe jarri zuen begirada, ezta? Bera kasetaria izanik, ba, bere ala harrapatzen ditu harako puntuak. Benetan itzarre edarra indu, Anaira Zabalek. Eta arrazoia du, egia da, ipuin askotan azaltzen dira alako nerabeak, nolabait, heldutasunera beharturik eta behar baino goizago, behar baino lehenago heldu direnak, eta ume batek eta nerabe neskato batek sekula ikusi eta jasan beharko ez lituzkeenak, ba, jasan da heltzen dira horretara, ezta. Hor, bada beste ipuin bat, Kuwaiten kokatua dagona, bertan azaltzen da, ba, eskolako urteetan dagoen neskato gazte bat laguntxuekin kalean doanean, pasieran doanean, zenolako irainak jasan behar dituen gizonezkoen partetik, arrazoi bakarra izanik emakumea dela eta mendebaldeko emakumeen erara jantzita doalako. Edozer, emagaldutik hasita eta edozer esaten diote, ezta? Hor ikusten da, hor benetan zenolako egoeratan bizi diren emakumeak. Egunerokotasuneko istorioak dira 16